beroketa globala frenatzekotan, keinu guztiek balio dute. Erabili lapur etengailudunak lanean, tresna elektroniko guztiak botoi bakarrarekin itzaltzeko. Eta kafestalea bazara, eraman zure kikara eta baztertu erabili eta botatzeko dalontzia. Behin mugikorrak kargatutakoan, kargagailua entxufetik ateratzeak energia asko aurrezten du. Eta folioek atzealdere badute, ekidin zuhaitzak botatzea. Klima aldaketari freno jartzea zure esku ere badago.